egon guatxik 2010. Gaur, gurian... Kaixo familiz, zeinen zugurra da... Carlos Arguiñano, saltsa guztietako perrejila, txiste kontalaria, enpresarioa eta gauza guztien gainetik, behazait, zarauztar, sukaldaria, Zarautzen earki bizi naiz ni, bertan lana, familiare bai, itxasua, leku irikila da Zarautz, kanpoko jende asko ibiltzea. Kontu begit jatea gabe. Excuse me? Eskuz? Eskuz emate aldi jok. Bani, asegatzeko sozio, nahi? Telebizioan oaindala 20 bat urte hasi nintzen, kateik onnenetan. ETV, Primera Cadena, Telecinco, Erlo Telebista, geroztik munduan zehar ibili naiz. Telebistan mantentzeko sekretua, lana serio itea. Epa, kaixo, family! Gaur petxugak prestatuko ditugu. Eta zeinenak, la Ramona es la más mona de las monas de mi pueblo. Ramona, te quiero. Famosua izan da kalen lasa ibiltzeko sekretua, jendiei berdin tratatzea da, de tu a tu. Bizi, ibizia ibixente, putako mia. Jende asko kaldezeit, ean nuna este ditudan sukaldeko galtzak. Jak, sekreto! Baina sekretua da, zeiten du Arguiñanok pijaman txaketakin? Y tú me dices... Arguiñano, tanto bat dago lentean. Txantxo badago! Strangers in the night. Champiñón, champiñón, champiñón te quiero. Anuntzio pila eharrain ditut. Kanariasko platanuana, viajiana. Azkena zeintzan. Zein da? Carlos? Carlos, garaiko etxea? Ramona, te quiero. A ber, zein da? Carlos? Carlos, Inglaterrako belarria ondila? Quita. Ramona, te quiero. Zein da? Carlos, el de los cojones largos. Adiós, family.